Denbora atzerrian pasata gero, euskara sartu da nire egunerakotasunean, nire etxean, nire lanean, eta hori niretzat lorpen bat izan da. Euskaraldian parte hartuko dut, euskaldun bezala euskararekin konpromezua daukadalako, eta nire egunerakotasunean euskara eukitzeko. Hau bizi bezala Euskaldian saiatuko naiz, euskaraz hitz egiten. Nire lankideekin adibidez hori erraza izango da, Euskadiko filmategian danak euskaldunak eta euskaraz hitz egiten dugu eta euskaraz lan egiten dugu, ez? Eta baita ere niretzat oso importantea da nire semearekin euskaraz hitz egiten, ez? Hitz egingo dut, saiatuko naiz hitz egiten, beti egiten dut eta niretzat euskara transmititzea baita ere oso garrantzitsua da.